Kaixo, gaur apurtxo bat azalduko dizuet nola egin programazio berria, txantilloi berria erabiliz. Hemen ikusten duzuen txantilloi hau apur bat modifikatua dago, hezkuntza sailak bat sortu du. Eta, bikoitientzako bat daukagu eta bakoitientzako beste bat. Modifikazio nagusia da, ikasegoerak zeuden lekuan eduki blokeak ere jarri direla. Hor goian ikusten den kurrikulumaren plangintza gure ikastetxean hor esaldi hori berria da, eta gero eduki blokeak daude hor ezkerran, eta ordan posible da eduki blokeen bidez osatzea txantilleia. Badaude amankomunean denok bete beharreko atal batzuk, beltzez daudenak adibidez, proiektuak eta hor. Naiz eta gero posible den norberak bere behar izanetara moldatzea pizka bat, hor dagoen edukia. Eta bukaeran elementu batzuk ere antzekoak izango dira, beste batzuk ez. Adibidez, iduaren esaldia denok jarri beharko genuke, antzeko zerbait ez. Bukaeran ebaluazio eta kalifikazioa dago, eta hemen ere, puntu batzuk amankomunak izan daitezke, baina gero bakoitzak bere egin behar du. Baina, egia esan, zaiena, erdian dagoen atala da, atala guztia, hemen lotu behar dira kurrikulumeko elementu guztiak. Justo ondoren jarri dut ikasegoerak izeneko beste ataltxo bat, eta posible denez ikasegoera bakarra jartzea edo denez minimoa, hor jarri dezakezue. Hau guztia noski moldagarria da. Hor BH utxune datoz defektuz, baina posible da iruileko guztia norabaiteko bloke bakarrean egitea eta ez. Orduan, arloak jakintzagaiak eta eremu jartzen du lekuan arloa jarriko genuke, eduki blokea edo ikasegoera bagenu izenburua, eta gero, kompetentzia espezifikoak eta ebaluazio irizpideak jarri baino lehen nik oinarrizko jakintza jarriko nituzke. Orduan, ideia litzateke antolatzea ikasturte osoa edukien bidez, hau da, zeren inguruan ibiliko garen lanean, eta ondoren, behin eduki horiek definituta daudenean, eduki horiekin ze kompetentzia landu eta kompetentzia horiek nola ebaluatu erabaki. Gogoratzen dizuet, zuen irakasgaia urte bateko bada, kurrikulumean ezigunan dagoen kurrikulumeko kompetentzia guztiez gain, ebaluazio irizpide guztiak jarri behar direla, bai edo bai. Baina, zikloka doazen irakasgaien kasuan, ez dauka zertan horrela izan. Adibidez, geografia eta historian, euskeran, ingelesean, hizkuntzetan eta bar. Adibidez, DH bat eta bik ziklo bat esatzen dute, eta nahikoa da bien artean ebaluazio irizpideak osatzea. Ordan, adibidez, hemen, bigarren 2.1 ebaluazio irizpidea DH bat emakarrik erabiliko litzateke, eta DH binez. Ordan, banaketa bat dago, bai ebaluazio irizpidei dagokienez, eta baita ere oinarrizko jakintzei dagokienez. Gongo dira oinarrizko jakintza batzuk agian bakarrik DH baten ematen direnak, beste batzuk soili DH bin, eta beste batzuk DH bat zein bin. Behin banaketa hau eginda, hasi zaitezkete lanean. Nik dokumento bat sortu nuen kompetentzia guztiekin, eta ebaluazio irizpide guztiekin, nabarmendu ditut koloreka lorpen adierazleak edo izango liratekenak baita ere. Eta horren nire kasuan, 9 ditut. Fijatzen bazarete, 5. hor aurrean daukasuena oso espezifikoa da. Joera demografikoen ingurukoa da, kompetentzia espezifikoa hau. Horrek esan nahi du, ezin dudala jarri edonon. Beste batzuk bai, badaude batzuk generikoak direnak, adibidez informazioa bilatzea. Ikerketa lanak eginez, eta bat. Horiek edonon jarri daitezke. Baina adibidez hau, espezifikoki nonbaiten jarri behar dut. Horregatik puzzle bat egin behar da. Eta batzuetan, agian hizkuntzetan ez, hizkuntzetan dena ematen da beti. Baina adibidez geografia eta historiaren kasuan, norbait bi atal daude, geografia eta historia edo fisika kimikan. Agian gai batzuk dira fisikaren ingurukoak, eta kompetentzia espezifiko batzuk espezifikoa dira, horiekiko. Adibidez hemen,
nik egin dudan puzzle horretan, taula horretan, eduki blokea joan naiz jartzen, eta saioak, referentzia bat izateko, eta esan bezala eskumatik hasi nintzen, oinarrizko jakintza jarri nituen edukiak direnak, eta ondoren erabaki nuen kompetentzia espezifikoak banatzea. Orduan, badago gai bat demografiaren ingurukoa dena. Lehen hiruileko hirugarren gaia. Orduan, hirugarren gai hau, hor ikusten duzu. Demografia zure herria hobetzeko izenarekin izendatu eduki blokea, eta hor ikusten duzu joera demografikoen inguruko kompetentzia espezifikoa doala jarrita. Baina hor bakarrik joan daiteke jarrita, ze oso espezifikoa da. Orduan, zuen arabera. Behin hau jartzen dugula, bosgarren kompetentzia espezifikoa, ondoan, ebaluazio irizpidetan jarri beharko ditugu ebaluazio irizpide guztiak. Honi dagozkionak. Posible da dena jartzea, bai, liburuetan askotan, nire kasuan nahi ezau demografiakoa ez, baina gehienak bai aldira jarri guztietan. Nik ez ditu jarri guztiak, baina ikusiko duzuen bezala ikasego ere planteamenduarekin, editorial askok ere liburuetan agian jartzen dituzuen 6, 7, 8 kompetentzia espezifikoak beti. Ordan, kontuz, ez larritu honekin, ze gauza da lantzea kompetentzia espezifiko guztiak, eta beste gauza da horiek ebaluatzea eta kalifikatzea. Ordan, hemen ni jarri dut denak landu arrean, lehena soilik kalifikatuko da. Hau da, ni zentratuko nintzateke, balizko programazioen arabera, lehen gaiari dagokionez, laugarren kompetentzia espezifikoan eta bere ebaluazio irizpidetan. Hori da landuko dudan kompetentzia bakarra, ez, gehiago landuko ditut. Baina hori da berez ebaluatuko dudana eta kalifikatuko dudana, zergaitik, ez dago denbora mila gauza egiteko. Orduan, egin beharrekoa dira, lehen momentutik argi izan ze kompetentzia espezifiko eta ebaluazio irizpide ditugu, batez ere zikloka doazen irakasgaietan, enteratu behar gara banatuta badaude mintegiaren barruan zer dagokigun guri eta zer beste pertsona bati, eta behin hori daukagula, txantilloi hartzen dugu, izan daiteke bikoitea edo bakoitea, eta osatzen dugu. Eta azkenean hemen egin behar dena da puzzle bat. DH bat eta hiruen kasuan, bakoitetan, lortzen baduzu liburu bat, erraza da. Azkenean liburua ziurren dago banatuta behatzi gaitan edo behatzi ikasegoeratan. Jartzen dituzu behatziak bata bestearen atzean, eta behatzi ikasegoera hauetako bakoitzak izango ditu lotuta kompetentzia espezifiko batzuk. Dena badira, dena jarri. Bisualki errazagoa da eta denak beti erabiltzen badituzu hizkuntzetan bezala, nik batuko nituzke kuadrante horiek eta beste barik jarri guztiak. Ez jartxarren guztia behatzi aldiz, jarri 3 aldiz eta listo. Eta esan bezala ni hasiko nintzen, oinarrizko jakintzak goitik bera jarriz, eta gero hauei begiratuz, pentsatuko nuke, zer egin dezaket honekin, zer landu dezaket, ze kompetentzia erabiliko ditugu klasean, eduki hauek landu bitartean, eta gero nola ebaluatuko ditugu. Eta behin kompetentzia espezifikoa jarrita, ebaluazio irizpideak, printzipioz guztiak, eta listo. Bikoiten kasuan, apur bat errazagoa izateko, aurreko txantilleiko eredu berari jarraiki, posible da jartzea, bai kompetentzia espezifikoak eta ebaluazio irizpideak zerrenda baten bezala. Orduan, kasu honetan ez dago zertan hainbeste espezifikatuta esan, hiruileko ez dakizen bagaren momentuan ez, hau eta hau landuko dut. Besterik gabe dena jartzen duzue, eta listo. Eta kalifikazio, ebaluazioaren ondorio eta kalifikazio irizpidei dagokionez ere, orain arte izan dugun ereduari jarraitzen dio eta posible dago jartzen. Dena den, nahi baduzue eta guztiz argia daukazue, eredu berrira egingo duzuela salto, posible da bakoitien eredua jarraitzen, ez da datorren ikasturtean bikoiteak eman. Eta, hau da, osatu behar da puzzle hau, joan barzarete kokatzen dena, eta ziurtatu behar duzu bai kompetentzia espezifiko guztiak eta ebaluazio irizpide guztiak edo bintzat mintegian erabakitakoak ikasturte bukaeran guztiak landu izan direla eta listo. Eta hori da guztia, oinarritzat hartu dezakezu hau, nire
txantilloia, eredu bat eman dizuet eginda, eta gero, bakoitia eta bikoitiarena. Badiotzuet, erabiltzen badituzue editorialak, mintzate bat eta irun, ziurrenik lanaren gehiengoa topatuko duzu eginda. Eta gero ikasegoeren kontua ere, nahiko erreza da, txantilloian arabera, hemen nik jarri duan antzera, posible delako bertan jartzea bat, eta listo. Orduan hori dena, eta laguntza horra duzu edo dudak badituzue, etorri nigana edo Joseba gana, eta ez aiguzue. Hala, egun polita izan edo arratsalde polita bentsat.